Andreak argazki bat arropa motzarekin ateratzen du eta Kristianek haserretzen da. Andreak etxera ilegatzen da eta Kristianek bronka botatzen dio eta jotzen dio. Dakit egon zarela zure lagunekin. Ez, nire amarekin egon naiz. Hori gezurra dena! Andreak negarrez dago eta WhatsApp bat bidaltzen dio bere lagunei esaten laguntza behar duela. Aupa, zer gertatzen zaizu? Nire mutilaguna jotzen dit eta min egiten dit. Nola? Hori ezin da posible izan. Beldurra ematen dit etxera joan. Orain lagunduko dizugu. Begira hor komisaria dago, jango gara oraintxe bertan. Kristianek haserretzen da Alejandra bere lagunekin egon delako eta berriz jotzen dio. Baina nire lagunak dira. Baina ezin zara egon zure lagunekin. Kristianek Andrea korralatzen du eta poliziak arrestatzen dio.